Homo sapiensak, gure espezieak, duela 200.000 urte inguru egin zituen lehenengo urratsak lurrean. Harrezkero, inguratzen gaituen guztia eraldatuz joan gara, geure beharrak asetzeko. Hasierako aldaketak geldoak izan ziren, urte asko igaro behar izaten ziren batetik bestera. Mendeak aurrera joan ahala ordea, berrikuntzen erritmoa azkartuz joan zen. Azkeneko hamarkadetan, mundua abiada zorabiagarrian aldatzen ari zaigu, nekez jarrai diezaiokegun abiadan. Hirurogeita hamarreko hamarkadan bi gatazkak markatu zuten bizitza politikoa. Vietnamgo gerraren amaierak eta arabiar-israeldar gatazkak. Estatu Batuetan Watergate auziak aurretik eraman zuen Richard Nixon presidentea. Eta hamarkadaren amaieran, musulman fundamentalistek Iranen kontrola hartu zuten, Khomeini ayatolaren agintepean. Gizarte esparruan, etxetresna elektriko batzuek, mikrowin labeak kasu, arrakasta handia hartu zuten, baita kalkulagailuek bezalako tresnek ere. Koloretako telebistak etxeetara iristen hasi ziren, eta 1979an gustuko musika nahi dugun lekura eramateko punta-puntako gailua merkaturatu zen, Walkmana. Bruce Wayne arte martzialetako aktore ezaguna hil zen. Lehenengo probeta umea jaio zen. Sekta bateko 918 pertsonak beren buruaz beste egin zuten Hego Amerikan. Benazir Bhutto lehen ministro hautatu zuten Indian. Star Trek filmak famara eraman zuen Harrison Ford aktorea. Teresa Kalkutakoak bakearen Nobel saria jaso zuen. Bruce Wayne arte martzialetako aktore ezaguna hil zen. Lehenengo probeta umea jaio zen. Sekta bateko 918 pertsonak beren buruaz beste egin zuten Hego Amerikan. Benazir Bhutto lehen ministro hautatu zuten Indian. Star Trek filmak famara eraman zuen Harrison Ford aktorea. Teresa Kalkutakoak bakearen Nobel saria jaso zuen.
Hamarkadaren hasieran, Estatu Batuen eta Sobietar Batasunaren arteko tentsioak areagotu ziren. Mehatxu nuklearra inoiz baino gertuago egon zen urte haietan. Arazoa hamarkadaren erditik aurrera hasiko zen bideratzen, neurri handian perestroikari esker, Mikhail Gorbatxoven agintaldian. 80ko hamarkada Berlingo harresiaren suntxiketarekin amaitu zen 1989an. Kulturarloan urte aberatsak izan ziren, musika, moda, zinema. Mila 1981 IBM lehenengo ordenagailu pertsonalak zabaltzen hasi zen. 3 urte geroago, Motorolak lehenengo mugikorra merkaturatuko zuen. 785 gramoko Pinatak 8.000 isa. Beso indartsuak zituzten aberatsentzako telefono. Bideojolasak gero eta popularragoak bilakatuz joan ziren eta kultura berria sortzen hasi zen haien inguruan. Aurrerapen teknologikoekin batera baina, herrialde aberats eta pobreen arteko aldea handituz joan zen. Testuinguru hartan, goseteak Afrikako hainbat herrialde suntsitu zituen. Etiopiako egoera are larriagoa bilakatu zen lehortearen ondorioz. 1981ko ekainean, IESa ezagutzera eman zen. Epidemiak tamaina handia hartuko zuen berehala mundu osoan. 5 urte geroago, historiako istripu nuklearrik larriena izan zen Txernobil herrian, Ukrainan. Munstro nuklearra kontrolatzeko zailtasunak agerian geratu ziren. Bitartean, gatazka armatuek beren bideari jarraitu zioten. Estatu Batuek ez zuten parte hartu 1980ko Olinpiadetan. Ronald Reagan abeslari ohia Estatu Batuetako presidente izendatu zuten. Benedikto 16. tirokatu zuten San Pedro plazan. Ingalaterraren eta Argentinaren arteko gerra piztu zen. Bizkartzain batek Indira Gandhi hil zuen, Mahatma Gandhiren alaba. Estatu Batuek Panama inbaditu zuten. Estatu Batuek ez zuten parte hartu 1980ko Olinpiadetan. Ronald Reagan abeslari ohia Estatu Batuetako presidente izendatu zuten. Benedikto 16. tirokatu zuten San Pedro plazan. Ingalaterraren eta Argentinaren arteko gerra piztu zen. Bizkartzain batek Indira Gandhi hil zuen, Mahatma Gandhiren alaba. Estatu Batuek Panama inbaditu zuten.